Dagoeneko ikusgai dago Zumaiako Algorri zentroan Euskal Kostaldeko Geoparkeko flixan aurkitzen den eta kalitate handiko 50 arrasto baino gehiago dituen aztarna fosil ikusgarri baten erreplika zehatza. Deba eta Zumaia arteko itsasertzeko biotopo babestuan identifikatuta dauden 10 bat aztarna fosil edo ignofosiletako baten erreplika da berau. Erreplikatu den aleak aztarna fosil ugari ditu. Euskal Kostalde osoan ez da ezagutzen gaur daino horren beste arrasto dituen ignofosilik. 6 metro ditu luzeran eta ia metro bat zabaleran. Ikusgarria da tamainagatik, baina bereziki bikain kontserbatuta dagoelako nabarmentzen da. 50 milioi urte ditu eta 1000 metroko sakoneran eratu zen itsasondo ilunean. Orain hilabete batzuk, ale hori erortzeko eta galtzeko arriskuan zegoela ikusita, erreplika egiteko proiektu berritzailea jarri zuen martxan Geoparkeko lantalde zientifikoak biotopo babestuko kudeatzaile den Gipuzkoako Foru Aldundiarekin batera. IGMEK Geologia eta Meatzaritza Institutuak egin du erreplika Eleuterio Baezaren zuzendaritzapean eta EHUko Arte Ederretako ikasle talde baten laguntzarekin. Lan zorrotzak ostean, ignofosilaren erreplika zehatza lortu dute. Ia ez dago alderik ale originalaren eta kopiaren artean. Volumena, kolorea eta testura berdin-berdinak dira. Arantxa Aristimuñoren Aldundiko mendietako eta natura inguruetako zuzendari nagusiaren esanetan Aldundiarentzat ardura ikaragarria da biotopoaren kudeaketa, ahalik eta modu txukunenean egiten dabiltzana eta erreplika da horren adibide. Alde batetik, erreplika honen bitartez, ondare geologikoa kontserbatzen dalako, hezkuntzako eta ikerketako baliabide berri bat sortzen dalako, elkarlanare sustatzen dalako, eta beste proiektu askotan gertatzen zaiun bezala, hau etzalako posible izango elkarlanik gabe ez. Eta hemen, ezinbestekoa noski lan hau egin duen pertsona, Eleuterio Baeza, IGMEko aditua, baita ere Geoparken koordinazioa hauek etxekok die, eta esker berezi bat eman nahi nieke, unibertsitateen laguntzare eskertu, eta Zumaiako udalan parte hartzea ez. Ignofosilak balio zientifikoaz gainera interes didaktiko eta divulgatibo handia du. Eta gauzak horrela esan bezala, erreplika Zumaiako Algorri Interpretazio Zentroan geratuko da ikusgai. Erreplika gertutik ikusi nahi duten guztiek horretarako aukera doan izango dute ekainaren 10 bitartean, Geoparken Europako astearen barruan.